Bueno, hasiko gea gaurko gaiarekin. Gaur eskatu didate eklipsearen inguruan hitz egitea, bale? Denok dakigu aurten eguzki eklipse bat egongo dala. Orduan ikusiko dugu eklipseak zergatik gertatzen diran, zergatik ez ditugun hilabetero ikusten eta guzti hori. Baina eklipsearekin hasi baino lehen, niri beti gustatzen zait nire hitzaldiak hastea beste modu batez, bale? Kontua da, ni astronomia sailan nago, Arantzadin, baina bai ikusten dut astronomiak arazo bat daukala. Eta zein da nik ikusten diodan arazoa astronomiari? Kontua da, astronomia hitza esaten degunean, burura etortzen zaizkigun gauzak, normalean oso urrutiko gauzak izaten diala, ezta? Nik astronomia hitza botatzen baldin badet, zer etortze zaizue burura? Izarrak, unibertsoa, planetak, nebulosak, zulo beltzak, ez? Oso urrutiko gauzak. Kontua da niretzako astronomia ez dela urrutiko gauz bat, oso gertuko gauza dela. Zergatik? Gu non gaude? Zarautzen, munduan, oso ondo. Munduan gaude, bale? Planeta baten gaude. Orduan, astronomiak planetak ikertzen baldin baditu, eta gu planeta baten baldin bagaude, gu ez alge astronomia ere. Kontua da, badakigu planeta baten bizi garela, baina nahaztu iten zaigula. Kontziente zarete denbora guztia planeta baten parte garela, normalean nahaztu iten zaigu. Baina esan behar dizuet niretzako lurra badala autobus bat bezalakoa. Badakit konparazio pixkat arraroa dela, baina ulertuko ez dute. Imaginatu denok eskurtsiora goazela, autobus baten, autobus oso moderno baten, elektriko hietako bat, hau da, motoreak ez du soinurik egiten, eta ez daka vibraziorik ere. Eta autobus hau mugitzen da denbora guztia, lerro zuzen baten, errepidean, eta errepidea ere oso ondo dago, ez daka hori, ez batxerik, eskurbarik, eta autobusa denbora guztia abiadura berdinarekin mugitzen da. Gu eserita gaude, eta hori bai, leihotilak itxitak dazkagu kortina batekin. Nabarituko zenukete autobusaren mugimendua? Abiadura berdinarekin mugitzen bada lerro zuzen baten, ez genuke zer nabarituko. Zein izango zen mugimendu hori nabaritzeko modu bakarra? Eta ez da geldituko. Kortina ireki eta kanpora begiratu, ezta? Orduan, zer ikusiko genuke? Ikusten deguna da, kanpoko guztia mugitzen dela, dana pasatzen dela, aurretik atzea. Lurra berdina da, guk badakigu planeta baten bizi garela, eta gure planeta beti mugimenduan dagola. Gure planetaren mugimenduak gogoratzen ditugu? Baten batek, ikasi berriak dazka, eta besteok? Badakigu alde batetik errotazioa egiten dula, eta bestea traslazioa, ezta? Nabaritu daitezke mugimendu horiek? Ez. Errotazioa bai, ezta? Badakigu gure planetak bueltak ematen ditula bere ardatzaren inguruan, eta mugimendu honi esker, eguzkirantz begiratzen duen aldea argia daka, ordun eguna da, eta bestaldean iluntasunean egongo dira, ordun gaua da. Eta horrela, bueltak ematen, pasatzen dira egunak eta gauak. Errotazioa sentitzea erresa da. Eta traslazioa sentitu daiteke? Urtaroa. Imaginatu ekuatorean gaudela. Han ez daude urtarorik. Ez? Nola nabarituko genuke gure planetaren ibilbidea eguzkiaren inguruan? Autobusarekin bezala, gure planetaren leihotilatik begiratzen. Eta zein da gure planetaren leihotia? Zerua. Hau da, zerura begiratzen dugun bakoitzean, kortina itxita ez baldin badago, lainotuta ez baldin badago, zer ikusten dugu? Gure planetatik kanpo dagoen guztia.
bale? Egunez eguzkia ikusten dugu, eta gauez izarrak, bale? Orduan, karo, imaginatu esku hau eguzkia dala eta beste hau lurra, bale? Lurra hemen baldin badago, hemengo partean eguna izango da, bale? Eguzkiaren argia jasotzen duelako, eta hemengo partean gaua, bai? Orduan, hemen gauan daudenak ikusiko dituzte, hemen atzean dauden izar guztiak, bale? Baina zer gertatzen da 6 hilabete pasata gero, lurra bere orbitaren beste aldean jartzen danean? Lehen ikusten genitun izarrak, orain ez ditugula ikusiko, eguzkiak tapatzen dizkigulako. Zeintzuk ikusiko ditugu? Hemen atzean daudenak, bale? Orduan, bere bidaiaren zehar eguzkiaren inguruan, gure planetaren leihotilatik begiratzen badegu, kanpoan ikusiko deguna, hau da, zeruan ikusiko deguna, aldatzen jungo da, bale? Guzti hau zertako, konturatzeko, benetan planeta baten gaudela, eta sentitu daitekela, bale? Bakarrik zerura begiratzen, gauz pila bat ikus ditzakegula, bai? Eta ez astutzeko planeta baten parte garela, normalean ere hitzaldiak bideo txiki batekin hasten dira, bai? Jarriko dizuet, uste dut gustatuko zaizuela, bertan ikusiko dugu gure planeta baina espaziotik, bale? Badira astronautek egindako argazkiak espazioko estaziotik, danak egitazko argazkiak dira, eta jarriko dut, eta ber ze iruditzen zaizuen. Hor dakasun dena da, egusentia, baina espaziotik ikusita. Hemen oso ondo ikusten dugu eguna eta gaua, noraino iristen den eguzkiaren argia eta noraino ez. Argazki hau zoragarria da, eguzkiaren argia itsasoan isladatuta. Eta mantxa beltzori badakizute zer dan. Hori da eguzki eklipse bat, baina espaziotik ikusita. Espaziotik hiriak eta ikusten dira. Glaziarrak, aurorak, eta hor fondoan ikusten ditugun argitxoak badakizute zerrian? Tximistak, ekaitz bada, baina espaziotik ikusita. Motolon bat, hori Mauritanian dago, Afrikako begia esaten diote, Fuji mendia, Japonekoa, urakan bat espaziotik ikusita, behitu ze ondo ikusten dan urakanaren begila edo bortizea. Horiek Bahamak dira, ez dut tokitxarra ematen oporretara juteko. Eta hau ezagun egiten zaigu, ezta? Gibraltar, Mediterraneoko kostalde guztia, bitu balearrak ze ondo ikusten dian, Italian egun hartan ekaitza zegon, Grezian berri zeru nahiko garbi zeukaten, eta gure planetako ibairik luzeena, Nilo ibaia, bai? Hor dakau Egipto, itsaso gorrilla, Arabiar penintxula, aurora gehiago, Huitxinan dago, Nueva York,
Paris. Eta Iluna Barra espaziotik ikusita. Bueno, hauxe da gure planeta. Guain astronomian parte sentitzen zaete, ezta? Hasten zaete sentitzen. Bale, sartuko gea orduan eklipsaren gaiarekin. Eta hortako, ikusi dugu ja gure planeta denbora guztia bidaiatzen ari dela eguzkiaren inguruan, bale? Baina bidai hontan gure planeta ez dijoa bakarrik, ilargiarekin doa beti, bale? Ilargia aldi berean, gure planetaren inguruan bueltak ematen ditugu, bai? Eta horregatik, guk ilargiaren faseak ikusten ditugu, bale? Ilargiaren faseak ez dakit ezagutzen ditugun edo ez, nik gutxi gora bera uste dut baietz, ezta? Ilargiaren faseak, badakigu badirela hilberria, hilgora, hilbetea eta hilbera, bale? Orduan, imaginatu eguzkia hemen eskubian dakagula, argia ematen diela ilargia eta lurrari hemendik, hemen ikusten dugu gure planeta, eta hemen ikusten dugu ilargiaren orbita lurraren inguruan. Zer gertatzen da ilargia hemen kokatzen danean, hau da lurra eta eguzkiaren artean. Eguzkiak argia ematen diola ilargiari hemendik, alde hontan argia daukagu eta beste alde hontan itzala. Gu lurran baldin bagaude, eta ilargira begiratzen badegu, zer ikusten dugu? Itzala, ez dugu ilargirik ikusten. Orduan esaten dugu hilberri fasen gaudela. Zazpi egun pasata gero, ilargia honea dator. Zer gertatzen da? Berdina, eguzkiak jarraitzen du argia ematen alde berdinetik, hemen argia daukagu, hemen itzala, eta gu lurran baldin bagaude eta ilargira begiratzen badegu, ikusiko duguna izango da ilargiaren aurpegi erdia argitan, edo ilargi osoaren laurden bat. Ikusten dugu ilargia D baten formarekin, hilgora fasean gaudela esaten dugu. Zazpi egun gehiago, ilargia honea dator. Eguzkiak jarraitzen du argia ematen alde berdinetik, hemen argia daukagu, hemen itzala, eta karo, gu lurran baldin bagaude eta ilargira begiratzen badegu, ikusten duguna da ilargiaren aurpegi osoa argitan. Hor, hilbete fasea daukagu. Zazpi egun gehiago, ilargia hemen kokatzen da, eta berdina, gu lurran baldin bagaude, ikusiko dugu aurpegiaren erdia argitan. Edo ilargi osoaren laurden bat. Kasu hontan, hilbera fase daukagu. Ikusten dugu ilargia C baten formarekin. Eta 28 egun bat pasatzen dira, eta ziklo azten da berriro, ilargi berriarekin. Gauz bat, beti esaten da ilargia gau ez bakarrik ikusten dela, eta denok dakigu hori ez dela egia. Zergatik ikusten dugu askotan ilargia egunez? Ikusten badegu da, hor dagolako. Berez, segun ze fasen gauden, ilargia ikusten da eguneko momentu baten edo beste batean. Ikusiko dugu azkar baten, noiz ikus daiteken ilargiaren fase bakoitza. Hortako, pentsa lurranen barruan zaudetela. Eta badakigu lurrak errotazioa daukala. Bueltak ematen ditula bere buruari, bere ardatzaren inguruan. Badakigu zein dan lurraren errotazio zentzua? Mendebaldetik ekialderantz, edo erlojuen orratzen zentzu kontrakoan. Hau da, horrela. Hau jakinda, badakigu hemen egusentia daukagula. Hemen gozatila goiza dala. Hau eguerdia, bestaldetikan arratsaldea daukagu, hemen baina bestaldetikan Iluna Barra egongo zan, gauaren lehenengo partea, hau izango zen gauerdia, eta hemen gozatila gauaren bigarren partea. Hilberria, noiz ikusiko dugu? Inoiz ez. Ilargia hilberri fasean, eguzkiaren aurrean daukagu. Eguzkiaren argiak ilargia estaltzen digu. Eta gainera, lurrerantz begiratzen duen aldea, itzalean dago. Orduan ez dugu ilargirik ikusten. Hilgora, noiz ikusiko dugu? Hemendik, honea, bestaldetik. Hau da,
arratsaldeko, azkenengo ordutan, eguzkiak indarra galtzen duenean, eta gaueko lehenengo ordutan. Berez, gauerdian ikusten dugu ilargia mendebaldetik desagertzen dela hilgora fasen gaudenean. Hilbetea noiz ikusiko dugu? Hemendik, honea, hau da, ikusiko genuke gau osoaren zehar. Ilargia hilbete fasean azaltzen da ekialdetik, eguzkia mendebaldetik desagertzen da momentuan, pasako du gau osoa horizontaren gainen, eta desagertuko da mendebaldetik, eguzkia ekialdetik azaltzen den momentuan, puntu kontrakotan daudelako. Hilbera noiz ikusiko dugu? Hemendik, honea, gaueko azkenengo ordutan, aterako zen ilargia gauaren bigarren parten, eta goizeko lehenengo ordutan, eguzkiak indarra asko ez duen bitartean. Orduan, hau jakinda, hemendik aurrean, segun eta noiz ikusten dugun ilargia, jakin barko genuke ze fasen gauden. Hilberria, badakigu ez dugu inoiz ikusiko, arratsaldez ikusten badegu hilgora, hilbetea soberan ezagutzen badegu, eta goizez ikusten badegu, badakigu hilbera fasen gaudela. Norbaitek badaki ze fasen gauden orain? Hori da, arratsaldez ikusten da, gauaren lehenengo partean, horrek esan nahi du, hilgora fasea ja pasa dugu eta hilbetera goaz. Poliki-poliki ikusiko dugu, ilargia osatzen juten dela. Jarraitzen dugu, eta ikusi dugu, ilargia 28 egunero kokatzen dela eguzkia eta lurraren artean. Eta badakigu, eguzki eklipse bat ikusteko, ilargia justu hor kokatu behar dela. Eguzkia eta lurraren artean. Zergatik 28 egunero ez azkagu eklipseak? Berez, ilargiaren orbita ez dago lurraren orbitaren plano berdinean. Hemen ikus dezakegu gure planetaren orbita eguzkiaren inguruan, hau da, ekliptika deitzen deguna, eta hemen ikusten dugu ilargiaren orbita. Ikusten dugu pixkat inklinatuta dagoela lurrarekiko. Oso gutxi, 5 gradu, baina nahikoa. Ez daude normalean plano berdinean. Batzutan ikusten dugu ilargia lurraren gainetikan pasatzen dela, eta beste batzutan lurraren azpitikan. Kontua da, bi orbita hauek ikutzen direla 2 puntutan. Puntu hauei nodoak deitzen dizkiegu. Eta hilabetero, ilargia pasatzen da nodo batetik, eta gero bestetik. Batetik, eta gero bestetik. Zer gertatzen da? Ilargia pasatzen danean nodo batetik, eta koinziditzen bada hilberri edo hilbete fasean, orduan eklipseak gertatzen dira. 3 astroak erabat lerrokatutak, eta kasu hontan hilberri fasean tokatzen baldin bada, 3 astroak erabat lerrokatutak egongo dira, eta ilargiak egiten duen itzala lurreraino iritsiko dala. Eta hau izango da, datorren abuztuan gertatuko zaiguna. Datorren abuztuaren 12an. Ilargia nodo batetik pasatzen da, eta ilargiak egiten duen itzala justu gure gainetikan pasako dala. Berez eklipseak urtero gertatzen dira. Urtero gutxi gora bera 2 eklipse dazkagu. Gertatzen dena da, ilargiaren itzala oso txikia dala, dazka diametroz 200-300 kilometro artean, eta gure planeta nahiko handia. Orduan tokatzen dira lurreko puntu desberdinetan. Eklipse honen berezitasuna da justu tokatze zaiola gure gainetikan pasatzea. Orduan, hori, eguzkiak argia ematen dio ilargiari hemendik, ilargiak bestaldetik itzala egiten du, eta justu itzal hori gure gainetikan pasako dela. Fijatzen bazarete, itzalak 2 zonalde dazka. Zonalde oso iluna, honei umbra deitzen diogu, eta beste zonalde bat ez hain iluna. Horrei penumbra esaten diogu. Penumbra ikusten dugu umbra baina asko handiagoa dela. Eklipse osoa ikusiko da bakarrik umbra dagoen tokian. Eta penumbran ikusiko da eklipse partziala. Claro, barrurago baldin bazaude ikusiko dugu eguzki zati handi bat estaltzen dela,
eta kanporago baldin bazaude, ikusiko dugu eguzkiaren zati txikiago estaltzen dela. Bueno, hemen ikusten dugu, aurreko bideoan ikusi dugun bezala, ilargiaren itzala gure planetaren gainean. Hau da, 2004ko apirilaren 8an egon zan eguzki eklipse baten argazkia. Argazki hau Ipar Amerikan, Estatu Batuetan atera zan. Eklipse hortan, ilargiak, zonalde nahiko handia zeharkatu zuen. Berez eklipsea hasi zan Mexikoko ipar-mendebaldean, zeharkatu zuen Mexikoren iparralde osoa, gero zeharkatu zuen Estatu Batuak, eta bukatu zuen Kanadaren ekialdeko kostaldean. Eta hau, justu Estatu Batuen gainean atera zuten espazioko estaziotik. Eklipseak, eguzki eklipse motak dazkagu. Berez, eklipseak izan daiteke osoak, izan daiteke anularra, hau, eklipse honetan ez da eguzki osoa estaltzen, baizik eta eguzkiaren inguruan, ilargiaren inguruan zuzko eraztun bat bezala ikus dezakegu, edo izan daiteke partziala ere. Partziala ikusiko da, penumbra dagoen tokietatik, edo bestela, osotasuna dagoen tokietatik ere ikusten da, osotasuna hasi baino lehen, eta osotasuna eta gero. Lehenengo ikusten dugu hori ilargia iristen dela, lehenengo iristen zaigu penumbra, eguzkia juten zaigu estaltzen, estalita dagoen momentuan osotasuna izango dugu, eta gero ilargia jarraituko du bere bidea, jarraituko da mugitzen, eta berriro partzialtasuna ikusiko dugu. Eta eklipse anularrak nahiko bereziak dira ere. Eklipse anularrak noiz gertatzen dira? Kontua da, orbitak ez direla borobilak, eliptikoak dira, pixkat arrautz formarekin. Orduan eguzkia ez dago erdian. Batzutan lurra dago eguzkitik gertuago, eta beste batzutan urrutiago. Noiz dago lurra eguzkitik gertuago? Udaran? Neguan. Urtarrilaren 3-4 inguruan, erregeak baino leno. Eta noiz dago lurra eguzkitik urrutiago? Uztailan, San Ferminak baino lehen, uztailaren 5 inguruan. Klaro, lurra eguzkitik gertuago baldin badago, ikusiko dugu eguzkia pixkatxo bat handiago. Eta urrutiago baldin badago, ikusiko dugu eguzkia pixkat txikiago. Eta ilargiarekin berdina gertatzen da. Ilargiak batzutan badago gure planetatik gertuago, eta ikusiko dugu handiago, entzun dezute azken bolada honetan superlunak dazkagu ia betero? Superluna da ilargia perigeon dagoenean, hau da, distantzia minimoan lurrarekin. Eta distantzia maksimoan, apogeo deitzen diogu, apogeon ilargia pixkat txikiago ikusiko dugu. Noiz ikusten ditugu eklipse anularrak? Gerta daiteke ilargia pixkat urrutiago egotea, orduan ez digu estaltzen eguzki osoa, edo gerta daiteke lurretik eguzkitik gertuago egotea, orduan eguzkia pixkat handiago ikusten dugu, eta ilargiak horrere ez digu estaltzen eguzki osoa. Eklipse anularra egongo da Iberiar penintsulan 2028an. 2028ko urtarrilaren 26an, eklipse anular bat ikusiko da Madridetik hegoalderantz. Hemen partziala ikusiko dugu. Osoa, badaukagu hori, abuztuan, hemendikan osotasuna ez da ikusiko, baina oso gertu gaude. Eta datorren urtean ere badago beste bat, Iberiar penintsula, osotasuna Andaluzian ikusiko da, eta hemendikan partziala ikusiko dugu ere. Eklipsearen osotasuna iritsi baino lehen, badaude momentu batzuk nahiko bereziak diana. Alde batetikan, osotasuna baino lehen, badago gauz bat behatzeko oso interesgarria dana, eta dira Baileyren perlak. Baileyren perlak zer dira? Badakigu ilargiaren superfizia ez dala laua. Ilargiak bere erliebea dauka, badazka bere mendiak, bere baiarak, bere kraterrak. Orduan, ilargia
ia eguzki osoa estalidunean, zer gertatzen da? Eguzkiaren azkenengo izpiak zeharkatzen dituztela ilargiaren bazterreko bailarak, eta ikusten dira perla batzuk bezala. Horiek dira, deitzen ditugun beiliren perlak, hemen ikusten dira oso ondo, hemen berez ikusten ari garena da ilargiaren erliebea. Eta gero azkenengo momentuan, azkenengo izpia eguzkia erabat iztali baino lehen, diamantezko erastuna deitzen zaio. Ikusten da azkenengo izpi bat oso dizdiratsua, eta hori da beste detaile bat begiratu beharko genukena eklipsearen osotasunaren zonaldean baldin bagaude. Orduan, eklipsea hasten da lehenengo kontaktua ilargiarena eguzkiarekin, esan dezakegu ilargiaren diskoa eguzkiaren diskoa ikutzen dula, poliki-poliki ilargia aurrean jartzen da, juten da eguzkia estaltzen, ia erabat estalita daukagunean lehenengo ikusiko ditugu beiliren perlak, gero diamantezko erastuna, eta gero osotasunera iristen gea. Osotasunaren momentuan, bakarrik momentu hontan, ikuste dezakegu eguzkiaren atmosfera edo koroa. Eguzkiaren atmosfera edo koroa, bada kanpoko geruza hori, begibiztan, bakarrik ikus dezakegu eguzki eklipse osoetan. Hemen daukagu Iñaki Lizasoren argazki bat, Iñaki Lizaso da Arantzadeko astroargazkilaria, eta argazkia zoragarria da. Argazki hau Txiletik egin zuen, 2019 urten, Atakamatik, eta hemen oso ondo ikusten dugu ilargia eguzkiaren aurrean, hemen ikusten dugu eguzkiaren protuberantzia batzuk eta bar, eta hemen inguruan eguzkiaren atmosfera edo koroa. Esandakoa, begibiztan bakarrik eguzki eklipse osoetan ikus daiteke. Eta bestela, ikerketarako existitzen dira filtro berezi batzuk, koronografo izenekoak egiten dutena da eklipse bat simulatu, eta orduan horrekin ikus daitekela. Baina hemen ikusten duguna da hori eguzkiaren kanpoko geruza hori oso interesgarria dala, hemen oso ondo ikusten ditugu eguzkiaren eremu magnetikoa, fijatzen bazarete poloak ikusten dugu hemen daudela, eta hemen ikusten dugu nola eguzkiaren kanpoko geruza hori lerrokatzen da eremu magnetiko hori jarraitzen. Eta gero oso interesgarria da ere, badakigu eguzkia oso berua dagola, nukleoren temperatura 15 milioi gradukoa da, gutxi gora bera, gero superfizian gutxi gora bera 6.000 gradutan dago, eta logikak esaten diguna da, kanpoko geruza hau hotzago egongo dala, ezta? Geroz eta kanporago, geroz eta hotzago. Baina badakigu ezetz, kanpoko geruza hau milioi bat gradutan dagoela. Eta azalpena oraindik ez dakigu oso ondo. Inork ez daki oso ondo azaltzen zergatik kanpoko geruza hori beruago dagon. Orduan, oso geruza interesgarria da ikerketarako, eta oso momentu polita ahal disfrutatzeko. Eklipsea. Non hasten da, noiz ikusiko da, hemen grafika hontan ikusten dugu oso ondo, ilargiaren itzalak egingo duen ibilbidea. Berez, hemen ikusten dugun zonalde hontan, hau izango zen penumbraren zonaldea, zonalde guzti hauetan partziala ikusiko da, eta osotasuna, umbra, ikusten dezute, hasten dela Siberian iparraldean, zeharkatzen du Groenlandia, ikutzen du pixkat Islandia, eta gero lurra ikutzen du bakarrik Iberiar penintsulan. Esan behar dizuet badagola jendea, mundu osoaren zehar, eklipsein ehiztariak deitzen direnak, dedikatzen diala eklipsea jarraitzea planeta osotikan. Nik eklipse bat ikusteko bidai bat antolatzen badet, ez naiz jungo ez Siberiara, ez Groenlandiara eta ez Islandiara. Ze hemen gure kostaldean lainotuta egoteko aukerak baldin badazkagu, hemen iparraldean askoz gehiago. Honek zer esan nahi du? Zonalde egokia eklipsea ikusteko izango dala Iberiar penintzularen zati txiki hau. Badakizute zer esan nahi du honek, ezta? Planeta osoko jendea etorriko dala honea. Eta gu justu hortxe gaude.
Itzala sartuko da hori, Galizia, Asturias partetik, Kastilla Leon eta zeharkatuko du, Euskal Herria ikutuko du ere, eta gero ateratzen da ja Mediterraneotik. Hemen ikusten dugu gutxi gora bera osotasunaren denborak, zenbat iraunduko du eklipsea. Egia esan eklipse hau, eklipse bezala ez da munduko onena, badaude asko sobeak, baina gurea da, hasi que guretzako, daukaguna. Osotasuna ikusiko da bakarrik 2 marra hauen artean. Honek zer esan nahi du? Gu hemen gaudela. Osotasunatik kanpo gaude. Partziala ikusiko dugu. Partziala, baina begira, hemen ikusten dugu estaliko dela eguzkiaren 89%. Honek zer esan nahi du? Guia osotasunaren oso gertu dagola. Berez hemen zarautzen, estaliko da eguzkiaren 89,8%. Eguzkia ia erabat estalita egongo da, baina ez da eklipse osoa. Bai ikusiko dugu, zerua iluntzen dala, ikusiko dugu temperatura jaisten dala, inkluso agian izarren bat ikus daiteke, planetaren bat ere ikusgai egongo da, Jupiter eta Artizar hor egongo dira eguzkiaren inguruan, baina ez da osoa izango. Hau da, eguzkiaren koroa, hemendikan ez da ikusiko. Baina pixkat mugituta, eguzkiaren koroa ikusteko aukera daukagu. Ikusten dezuten osotasunaren marra nondikan pasatzen dan. Justu hemen ertzan, osotasunak izango ditu segundu batzuk. Hemen Gipuzkoan, arrasatera juten baldin bazarete, hor ja osotasunaren barruan egongo zarete. Baina dira 20 segundu inguru, orduan oso motza da. Pixkat hegoalderago mugituta, edo adibidez, Bilbon. Bilbon ja osotasunak 30 segundu, minutu erdi bat. Ja, zeozer, ja azten gehan abaritzen. Gasteizen, minutu bat. Juten baldin bagea Laguardiara, minutu 20. Juten bagea, Tuterara, hemendikan ikusten dugu hori, minutu 20 bai. Honena, zonalde honetan. Hemen osotasunak ja minutu eta 40. Baldin bazaudet hemen Galizian minutu eta 48, begiratu nun atzo. Hori bai, nik kostaldean ez dut gomendatzen. Ez dut gomendatzen, ze leheno komentatzen egon geha. Badakit, azkenengo 8 urtetan, abuztuaren 12an, garbi egon dala zerua, behin. Eta iaz, egontzian hola, ostarteak ziozer ikusten zala, baino erabat garbi etzegone. Zergatik dakit, segun hortan perseidak dira, abuztuan daukagun izarren eurila, eta hemen azkenengo urtetan ez dira ikusi. Lainotuta egon delako. Ez dira ikusi egun hortan 12an aurreko egunetan, eta urrengo egunetan ere aukera badago ikusteko. Baina hori, lainotuta egoteko aukera asko daude. Ja ara-bara juten baldin bagea, igual zeru garbilak harrapatzen ditugu, eta horrosotasuna ikus daiteke. Geo norberak ikusin behar du. Nahiago dut hemen lasai ikusi, eta hemen gertatuko dena, disfrutatu. Gozondo dago, ikusiko dugu zerua asko ilunduko dala. Baina, koroa ez da ikusten. Hori bai, mugitzeko asmoa baldin badakazute, hasi eklipsea antolatzen. Esango dizuet, inguru guzti honetan, duela ja urtebete baino gehiago, logela guztiak okupatutak daudela, eklipsaren egunerako. Berez, esango dizuet gehiago. Duela iraian izan zen, Arantzadiko batek lortuzun logela bat Burgosen. Posposik etorri zen, logela bat lortu dut Burgosen, emaztea eta bio jungo gea, 3 izarretako hotel baten, eta galdera izan zen, zenbat, 1.200. Eta zanion, Maria Kristinan gelditzen naiz. Nola antolatu eklipsea? Badaude 2 web orriak, oso interesgarriak direnak, eklipsea antolatzeko. Bata da,
Xavier Jubier, vale? Googleen bilatu. Xavier, katalanez, ubekin, Jubier, vale? Eta, eramango zaituzte, berez eramate zaituzte web horri orokorrea, bai? Eta hortazkazute urrengo eklipse guztiak planeta osoan, bai? Aukeratzen dezute aurtengo eklipsea, eta ja ikusten dezute Google Maps, eta ilargiaren itzalak egingo duen bidaitxoa, bale? Ibilbidea. Eta ordun, hemen, Google Maps aukeratuta, juten gea nahi degun tokira, aukeratuko dugu Zarautz. Klikatzen dugu Zarautzen gainen, eta hemen, ja, esaten dugu eguzki eklipsea partziala izango dela. Bale? Zenbat estaliko da? 189,83. Bale? Horrek esan nahi du, iaia osoa izango dela. Eta garrantzitsua, orduak, oraindik ez ditut aipatu. Bale? Hemen orduak azaltzen dira uten denbora unibertsalean. Bale? Ordutegi ofizialera, ordu hauei, 2 ordu gehitu behar dituzue. Ordun, ikusten dugu, eklipsearen lehenengo kontaktua izango dela arratsaldeko 7:00. 7:00 eta 31. Bale? Honek zer esan nahi du? Nahiko berandu dela, eta eguzkia baju egongo da. Bale? Eklipsearen maksimoa 8:00 eta 27:00. Bale? Momentu hortan ikusten dugu estaltzen dela zatia handiena. Bai? Eguzkia sartzen dela 9:00 eta 17:00. Eta eklipsea bukatzen da 2 minutu beranduago. Ordun, eguzkia hain baju dago, eklipsaren bukaera, azkenengo kontaktua ez degula ikusten eguzkia mendebaldetik sartu dalako. Honek zer esan nahi du? Eklipsea behatzeko, bilatu behar degula toki bat altua, edo bestela mendebalde, ipar mendebaldea garbi egotea. Ez egotea mendiak, ez egotea etxeak, ez egotea zuaitzak, bai? Nik esaten duten bezala. Pentsa, abuztuaren 12 baten, abuztuko arratsalde baten, nora jungo zineten ilunabar polita ikustea. Hemen kostaldean oso erresa daukagu, bai? Guk ikusten degulako udaran eguzkiak itsasotik sartzen dela, baina mugitzen bazarete eklipse osoa edo, eklipsea ziurtatzeko, hori kontuan hartu behar da. Ze oso erresa da eguzkia zerbaiten atzean egotea. Begiratuko dugu osotasunaren beste zonalderen bat, adibidez hemen ja ikusten dugu osotasunaren muga, eta jungo gea, adibidez, Gasteizera. Gasteizen baldin bagaude, ikusten dugu osoa izango dela, osotasunak irautuko dula minutu bat eta 3 segundu, eta eklipsaren maksimoa izango dela 8:00 eta 28:00. Eta gainera, hemen jartzen bazarete, juten bazarete kursorea mugitzen, ikusten dezute nola ilargiaren itzala mugitzen dan. Eta hemen ikusten dezute eskema, hor daukazute lehenengo kontaktua, osotasuna hasten denean, osotasunaren maksimoa, momentu hortan koroa ikusteko momentua da, osotasunaren bukaera, ilunabarra eta eklipsearen bukaera. Orduan, web horri hontan, hori, nahi dezuten tokia aukeratuta, esate dizue eklipsea nola ikusiko dan. Eta gero, tokia ondo aukeratzeko, beste web horri bat proposatzen dizuet. Shade Map. Beste web horri hontara eramate zaituzte. Hemen, egin behar dana da, lehenengo eguna aukeratu, juten gea abuztuaren 12-ra, pasa naiz. Hortxe, 12. Eta hemen, orain, ordua aukeratu behar dugu. Aukeratuko dugu osotasunaren ordua. 8:00 eta 28. 27. Zonaldaren arabera.
ikusten dugu ja hemen, gaua gainean daukagula, bale? Eta hemen ikusten ditugu itzalak. Eguzkiak egiten dituen itzalak nola dauden, bale? Ba, adibidez, zarautzea juten baldin bagea, bale? Ikusten dugu, portu zarran baldin bazaudete, hortikan eguzkia ez dela ikusten. Orduan hortikan eguzkia eklipsea ez degula ikusiko. Juten baldin bagea adibidez, kanpin alderantz, asko zerresago ikusiko dugu. Mapa honekin berdina, nahi dezuten tokia aukeratuta, klikkatzen dezute, eta zoom egiten diozue, eta ikusten dezute itzalak eta nola proiektatzen dian. Eta horrekin planeatu dezakezute, aukeratu dezakezute hobeto, eklipsea behatzeko tokia. Beste kontu bat interesgarria, importantea, interesgarria baino gehiago, eta bada eklipsea ezin dela begibiztan ikusi. Oso arriskutsua da eguzkira zuzenean begiratzea. Berez eklipsea bera ez da arriskutsua. Arriskutsua dana eguzkia da. Denok dakigu, edo denok ikusi dugu, nola egin daiteke sua eguzkia eta lupa batekin. Egiten duguna da, eguzkeren izpi guztiak luparen erdian elkartu, eta hortikan zuzenean juten diadanak elkarrekin erren nahi dugun hortara. Kontua da, gu begiletan lupa txiki badakagula ere, kristalino izenekoa. Orduan eguzkiratz, begiratzen dugun bakoitzean, lupa efektu berdina egiten dugu. Kristalinoan elkartzen ditugu izpi guztik, eta hortik handanak elkarrekin erretinara juten dira. Eta erretinetako zelulak nahiko bereziak dira. Bi berezitasuna dazkate. Lehenengoa da ez direla berritzen. Erretzen baditugu, galtzen ditugu betirako. Eta bigarren berezitasuna eta arriskutsuena da ez dakatela sensibilidaderik. Orduan erretzen ditugu eta konturatu gabe. Bai egia da, normalean eguzkian ez da ezer ikusten, orduan ez diogu begiratzen. Egiten bai gula pixkat, mina ematen digu begitan, eta listo, baztertzen dugu begira da, argitasunagatik. Baina eklipsetan egoten garela denbora luzea eguzkiari begira, orduan bai babestu behar degula ikusmena. Igual entzun dezute radiografiak, lehengo radiografiak gaur egun jazituztela ematen. Ez dute balio. Lehengo argazkietako negatiboak ez dute balio. Kristal bat hartu eta metxeroarekin nola beltza jarri eta ez du balio ere. Erosoena eta seguruena da eguzkirako edo eklipserako betaurrekoak erabiltzea. Badira kartoizko betaurreko batzuk, merkeak dira, azetato berezi badaukate, egiten dutena da eguzkiaren argitasun gehiena blokeatu. Eta horrekin, hori da modurik seguruena eguzkira begiratzeko. Proiektatu daiteke ere, hartu adibidez prismatikoak, teleskopioz daka jende guztiak, baina prismatikoak tripode batekin, prismatikoak eguzkirantz apuntatu, ez begiratu prismatikoetatik, orduan egin behar da ahojo, esaten dan bezala, orientatzen ditugu eguzkirantz, jakingo dugu oso ondo orientatuta daudela itzala alik eta txikiena denean, atzean jartzen baldin badegu paper bat edo kartoi bat, ikusiko dugu eguzkia proiektatuta paperean, eta hori oso segurua da. Baina gogoratu prismatikoetatik ez begiratzea. Edo bestela, badaude esperimentuak egiteko, adibidez, zuhaitzen ostoen arten, eguzkeren izpiak pasatzen direnean, fijatzen bazarete gero lurrean, izpi bakoitzetik eklipse txiki bat proiektatzen da, edo espumadera bat hartu eta eguzkirantz orientatu, eta zulotxo batetikan ere eguzki eklipse txiki bat proiektatzen da, edo lastozko txano batekin, badira moduak desberdinak eklipsea behatzeko, eta esperimentuak eklipsearen zehar egiteko. Nola behatu? Eguzkira begiratzen dugun bakoitzean, betaurrekoekin, edo proiektatzen. Karo, eklipse hasten denetik osotasunera ordu bete dakagu, eta gero beste ia ordu bete eklipsea bukatu arte. Orduan, karo, 2 ordu ez gara horrela egongo, segurazki.
Ondokoarekin hitz egiteko lasai kentzen ditugu, disfrutatzen dugu, baina eguzkira berriro zuzenean begiratzeko betaurrekoa jarri. Partzialtasunaren zehar, denbora guztia eguzkia begiratzeko betaurrekoekin. Baina osotasunaren zonaldean baldin bazaudete, osotasunaren momentuan, ordun bai, betaurrekoa kendu, eguzkira begiratu eta disfrutatu. Hori da sentitzeko momentua. Sentitzeko zenbat ilundu dan zerua, behatzeko eguzkiaren koroa, begiratzeko aber protuberantziaren bat ezberdintzen dugun, begiratzeko aber izarren bat ezberdintzen dugun, segun eta zenbat iluntzen den zerua, igual inkluso perseidaren bat ikus daiteke, planetak eta non dauden, hori da, disfrutatzeko momentua. Eta gero ja ikusten degunean jargia jarraitzen duela mugitzen, osotasuna pasatzen dela eta partzialtasuna sartzen garela berriro, ordun berriz eguzkira begiratzeko betaurrekoa jarri barko genituzke. Hemen jarri dizuet bideotxo bat, hau da bideo bat atera zana 2024 urtean egon zan eklipsearena, hau da estatu batuetan bakarrik, ikusteko zenbat ze jendetza mugitzen dan, hemen gorriz badaude markatutak Airbnb-ren alokairuak eklipsean. Orduan, hau da Airbnb, beste hotelak eta bar horrez daude sartutak. Orduan, eklipsia izan zen apirilaren 8an. Berriz emango jot. Orduan, ikusten dugu 4, 5, 6, 7, 8, eta ja, desagertzen dira danak. Eta eklipse honetan, hori, eguzkia, jargiaren itzala sartzen zan hemendikan, pixkat berago, eta egiten zuen olako franja bat. Ikusteko bakarrik estatu batuetan, zenbat jendetza juntzan eklipse hori ikustea. Esango dizuet, estatu batuetako iparraldean, eklipsaren egunean, zerua lainotuta tokatu zan. Zer gertatu zen, jende guztiak horrea juntzan eklipsea behatzea, esan zuen, ni ez naiz honi haino etorri eklipsea ez ikusteko. Kotxea hartu zuten eta zeru garbi baten bila juntzean. Izugarrizko jendetza, kotxea, eklipsea errepidetik ikusi zen. Izugarrizko ataskoak sortu zian. Berez hainbeste jende juntzan estatu batuetara supermerkatutan desabastezimente gontzala. Eta badaude bideoak non ikusten dira supermerkatuak ezer gabe, juntzan jendetzaren gatik. Pentsa ze jendetza etorriko da nonea, Iberiar penintsulara. Gomendatzen da eklipsaren egunean, kotxeak ez mugitzea. Orduan, kanpora joateko asmoa baldin badakazute, denborarekin antolatu, eta saiatu egun hortan eklipsiaz mugitzen, ez dakigu zenolako jendetza etorriko dan kotxez Europatik. Eta zenolako jendetza mugituko dan, batez ere, Iberiar penintsularen iparraldean. Pentsa nolakoa dean estatu batuetako errepideak, 4 karriletakoak, 5, 6, eta nolakoak diren gureak. Orduan zailago izango da mugitzea. Horregatik, eskatzen ari da instituzioetatik egun hortan saiatzea ondo antolatzen eta egun hortan kotxea ez mugitzen. Suerte daukagu, iaia osotasuna ikusiko degula, orduan, hemendik disfrutatzea ez dago gaizki, arriskua da eguraldia. Aukera baldin badakazute, barrukalderago joteko, eguraldia seguruago izango da, eta hor osotasuna ikusiko dezute ere. Eta hauxe da gutxi gora bera kontatzeko neukana. Espero dut zerbait argitzea, eta orain galdera edo kuriositateren bat baldin badakazute, aprobetxatu galdetzeko. Beste goz bada nik erantzuna jakitea, Eskerrik asko, Virginia, torri garenok entzutea, zer daukago horretik prestatzeko. Lana dakago. Betaurrekoena hitz egin dugu nahiko lehen bera etorri danean, ez da tontokeritxo bat, komentatu dugu gero arantzadik, edozein tokitan ez erosteko eta edozein modutan ez egiteko gauzak, bera egin hitz egin dugu, eta arantzadik saltzen ditu,
detailetxo bat ez duena esan, baina ni uste dut garrantzitsua dela, kontatu, betaurreko inguruan. Bai, betaurrekoak hemendik aurrea denetarik egon daiteke, bale? Ziurtatu behar dezute, kontrol kalitateak pasa dituztela, eta hortako begiratu behar dezute ISO ziurtagiria daukatela, bale? Zeia badakit, Kastilla inguruan egondala udalerriren bat egindula erosketa masibo bat, eta gero betaurrekoak ez dira onak, ez zekaten ISO ziurtagiria. Gero, esatea ere, badaudela fabrikante asko esaten ari dianak, eklipse batetik bestera betaurrekoak aldatu behar diala. Ez da egia, bale? Lehen aipatu detola gainetik, aurten daukagu abuztuan eklipse bat, osotasuna oso gertu daukagula, 2027an abuztuaren 2an izango da beste eguzki eklipse bat dago Iberiar penintsulan, hori osotasuna ikusiko da Andaluzian, berez eklipse bezala asko sobea da, ze guerdian tokatzen da, guerditik oso gertu, eta adibidez Kadizen baldin bazaudete osotasunak 3 minutu dira. Tarifan baldin bazaudete 4 minutu. Eta Egipton baldin bazaudete 6 minutu eta erdi. 21. mendeko eklipserik luzeena izango da. Orduan eklipse bezala asko sobea. Hemen partziala ikusiko da, eta ez taliko zaigu ere hemendikan eguzkiaren zati oso ondila, 170, ez da gutxi, bale? Eta 2028an, esan dizuet, urtarrilan, egongo da eklipse anularra, hori ikusiko da ere penintsularen hegoalderan, hemendikan ere partziala ikusiko dugu, eta hemen ez taliko zaigu eguzkiaren 175, orduan beste eklipse potente bada. Orduan behin betaurrekoak lortu dituzuela, gorde urrengo eklipsetarako balio dutela. Hori bai, saiatu ez urratzen, eta zaindu kristala ez pitzatzea ez da ezer, txukun zaintzen badituzue, balio dute urrengo eklipsetarako ere. Aipatu dezue hemen estaliko dala 89,7. Gure osotasuna itakoa, 89,8. Eta osotasun horretan betaurrekoak kendu genitzake edo ez? Hemengo osotasunean. Proba da, betaurrekotatik eguzkia ez badezu ikusten, orduan kendu dezakezu. Betaurrekoak ez dakit probatu dituzuen, bada azetato beltza, eta ez da ezer ikusten. Eta berez, ez da ezer ikusi behar. Zeo zer ikusten bada, ez dute balio. Orduan, betaurrekoa jarrita, eguzkira begiratuta, eguzkia bakarrik ikusten da. Betaurrekoetatik eguzkia ikusten ez dugun momentuan, orduan kendu ditzakegu. Eta hemen, ez dut inoiz ikusi olako eklipse bat, baina betaurrekoetatik ez badezu ikusten, kendu aldituzu. Zu pentsatzen duzu Zautzan eta Getarian jende asko etorriko dala? Toki honak badaude hemen. Bai, gure abantaila da, ezagutzen ditugula txokopilo bat, kanpoko jendeak igual ez dituna ezagutzen. Zarautz eta Getarian, udaran turista pila bat ukitzen ditugu, eta ez dakit zenbat jende etorriko den honeaino. Arazoa izango dana, batez ere gure inguruko errepidetan. Pentsa, Europatik etorriko dan jende guztia, hemendikan pasako dala, barrukaldea juteko. Orduan, hori izango da arazoa. Hau jendez gainezka egotea baino, trafikoa. Hemendikan ebiliko dan trafikoa. Bai, begiratzen badezute Eusko Jaurlaritzaren eklipsearen web orrian horra saltzen dira egingo diren ekintzak eklipsearen inguruan. Egongo dira tailerrak eta esateizue zerrietan egongo dian eguna eta ordua. Gero Arantzadin adibidez, hilabetero azkenengo ostiraletan ostiral astronomikoak egiten dira. Eta hor ere azalpen batzuk ematen dira eklipsearen inguruan. Eta aparte, pentsatzen ari gea, oain hilabete hauetan, monografiko batzuk egitea, hilean behin izango dira, Arantzadin, gure egoitzan, data zehatzak orain ez dakizkigu, baina, datorren, aste santuaren bueltan, gure web orrian segurazki egongo dira, eta izango dira hori monografiko batzuk eklipsearen inguruan, eta, jendea laguntzeko eklipsea prestatzen, antolatzen, eta guzti hori.
bera komentatu den bezala, azkenian ez da aurtengoa bakarrik, ez? Ja, ikasketatxo bat izango da urrengo urteetarako ere. Bai, Hori badai nahiko bitxia da, ez? Berezia, hori urtero dagoela, baina hainonak edo hain... Hain gertu ez. ez zaigu berriro tokatuko. Osean, egon nintzen begiratzen, eta hemen Euskal Herrian urrengo eklipse osoa izango da 2183 urtean olakon bat. Osea, ez dugu ikusiko. Edo aprobetxatzen dugu aurten, edo bestela ja tokatuko zaigu bidaiatzea eklipseak ikusteko. Andaluziara, da dirudi hemendik jende batzuk gauten dira, ez? Kadiz aldea eta horrela. Oso, no. Nik galdera badaukat nik. Aurretik historian baduzu datorik aurretik Euskaldunok nola bizi izan ditugun eklipseak? Bitu, esango izut egon garela begiratzen eta erreferentziak ez dazkagu. Erreferentzia gertuenak dira, Frantzian, baten bat iparraldetik nahiko gertu, eta dia 6. mendekoak. Eta beraientzako garai hartan zan, zerbait txarra gertatuko zelaren seinale, eta badaude testu batzuk, 6. mendekoak, nun aipatzen da eklipse bat, eta gero lotzen dala eklipse hori, Frantzian barrukaldean gertatutako uholde potente batzuekin. Badirudi, beraientzako zala iragarri bat bezala. Baina erreferentzia asko ez daude egia esan. Eta 1905 1905 hori nahiko ondo ikusi izan, baina batez ere Burgosetik. Burgos Araban izan zen eklipse honen nahiko antzekoa. Baina erreferentzia asko ez daude. Badakit, ondala pertsona bat, badagola pertsona bat, gurekin Arantzadirekin harremanetan jarri zala, galdetzen argazki batzuengatik Donostitik ateratak, 1905 urteko eklipse hartan, eta guk ez ditugu ezagutzen argazki horiek, esan genien norbait eukitzekotan kutxa fototekak izango ditu, baina arraro egiten zitzaigun ze Donostin ere osotasuna etzan ikusten eklipse hartan. Orduan, ez dakit azkenean topatuko zituen edo ez digu ezer gehiago esan, baina erreferentzia asko ez dazkagu. Bai, ez galdera zen urrengo bi eklipse potentea bat urtarrila 2028an eta bestea... 2027ko abuztuaren 2an, izango da 3 minutukoa Kadizen, eta gero 2028ko urtarrilaren 26an, izango da anularra. Gero esatea, eguzki eklipse bat gertatzen danean, handik 14 egunetara ilargi eklipsea dagola. Orduan, aurten abuztuan daukagu 12an eguzki eklipsea, eta gero 28an, ustu tokatzen dela, 28an, 14 egun gutxi gora bera, ilargi eklipse partziala. Orduan, izango dugu denboralditxo bat, astronomiaren nahiko mugitu egongo dela, astronomiaren gaia. Hau da, urrengo urtetan dazkagu eklipse batzuk, bai eguzkianak eta bai ilargianak. Ilargi eklipsea ez eta aipatu, baina gertatzen da ilargia hilbete fasean beste nodotik pasatzen danean. Orduan, ilargiak lurraren itzala zeharkatzen du. Eta orduan, ikusten dugu ilargia gorria. Malekoian, Hondartzatik, baina kanpina aldea, portu aldea ez. Kanpina aldea. Bestela, lehen egon gea begiratzen, eta, esan diate, inguruko mendiletan. Inguruko mendiletan, itxasorei begira, pagoetatik adibidez, edo aiatik, esketxoko pila dazkagu. Hemengo izan da, dana ezagutzen dugu. Zoko pila bat bururetuko zaizkigu. Beste galdera bai, hor dago. Bai, mila esker zure jakintza gurekin partekatzeatik. Eta nire galdera da, eragina izango du lurrean, animalietan, eta landaretan, eta bar, eraginik izango du? Hori ikusita dago. Animalietan badaka eragina. Animaliek sentitzen dute bapatean gaua iten dala eta deskolokatzen dira. Eklipse hontan ez dakit,
zeia nahiko berandu tokatzen da, orduan izango ditugu bi ilunabar bezala, bale? Bata izango da 8:30 eta gero ja beste ilunabarra 9:30. Baina bai esango dizut nik dazkatela lagun batzuk duela urte batzuk juntziala Tanzaniara eklipse bat ikustea. Eklipse hori anularra zan. Sabanatik ikusi zuten, orduan imaginatu, sabanan zaudela eklipsearen zai, ez? Eta animaliak toki guztitatik, txoriak talde guztitatik, handikan elefanteak, lehoiak, hienak, ez dakiz zer. Bueno, bueltan galdetu nien, eta eklipsea zen mausta. Eklipsea ondo, baina harrigarriena sabanean egin zan isiltasuna. Osea, beldurgarria beraientzako. Eta gelditu zian horrekin. Osea, sabanean egin zan isiltasuna. Animaliek lamaritzen dute. Landareek, ez dakit, minutu gautxia batzutako gauza da, orduan ez dakit nabarituko duten. Baina animalietan bai. Bai, galdetu nahi dizut, inglesez dago ekspresio bat, eta once in a blue moon. Hau da, oso gutxitan edo ia zinezkoa den pasatzen den zerbait. Eta behin topatu nuen euskaraz, orduan, badakizu zerbait horren gainean, zergatik bai euskaraz eta bai inglesez esaten da ilargi urdina. Ilargi urdina deitzen da hilabete baten bi ilargi beteak tokatzen baldin badia, bigarren ilargi beteari ilargi urdina esaten zaio. Orduan esaten danean Blue Moon, badakigu dala hilabete bateko bigarren ilargi betea. Pentsatzen dut horregatik izango dala. Ez da askotan gertatzen, baina batzutan bai. Osea, urtero badaukagu ilargi urdinen bat. Bai. Bueno, ez badago besterik, gu daukagu bakarrik eskertze asko Virginiari, eta bueno, beti daukagu zerbait oparitxo bezala, Legorbura nahiak egiten ditugun gauzatxo bat, hor mailan dakat, emango diot, bale? Ah, ze polita, bai.